Grabatzen ari garen unean goizeko 10:00 2 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko diren buruz buruko txapelketa nagusiko finalerdien atarikoak eta pronostikoak egingo ditugu. Jada iritsi da pilotan prestigio gehien duen txapelketaren finalerdien txanda eta gaur bihar artean jokatuko dira, gaur Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan eta bihar Gasteizko Hogeta pilotalekuan. Beraz, besterik gabe hasi egingo gara eta gaur Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan klasikoa izango dugu, izan ere Altuna hirugarrena txapelduna eta Laso izango dira, nor baino nor gehiago. Hemen Altuna hirugarrena ikusten dut favorito. Amezketarrak beti gora nabarmen egin du txapelketan, binakako txapelketatik kanpo geratu zen lehenengo fasean, pentsatzen genuen buruz burukora puntu-puntuan iritsiko zela, gainera ez zuen final laurdenetako, final zortzirenetako kanporak eta hori jokatu behar izan, zuzenean txapelduna izaki final laurdenetara selkatu zelako, baina horren ondorioz azkenean lehen partida galdu egin zuen, Iker Larrazabalen aurka astindu handi xamarra eman zion gainera Amurriokoak, gero Javi Zabalaren aurka ere lehen erdi horretan ikeragarri sufritu zuen, baina bigarren erdian esperientziarekin irabazi egin zion azkenerako nahiarako aurrelariari, eta gero Bilbon apur bat euneko ez zegoen Dari hori erraz irabazi zion, kantxatik atera zuen 22-4, eta honen bestez nabarmen beti gora egin duen pilotaria da, eta oso momentu honean dago une honetan Amezketako aztia, baina aurrean ere Unai Laso izango du, badirudi, belaunetako arazoren batekin edo ez ote den iritsiko gaur Bizkarreta Gerendiengoa Atano hirugarrenera, hori partida hasieran ikusiko dugu, ea horrek arazoren bat sor diezaioken ala ez. Kontua kontu, partida erra izango da, Altuna esan dugun bezala favorito, baina non egongo dira gakoak. Partida honek gako asko izan ohi ditu, batetik noski sakean, biak sakatzai handiak dira, behar badala soketekin handiago atera ohi dio sakeari, baina Jokinek ere badakigu nola nahasten duen sakea, biek ala biek ezker horman eta sartzeko doai handiak dituzte, eta gero piloteoan, hauek baino gehiago jokatzen duten pilotariak gutxi izango dira. Lasok behar bada sotamanoarekin min handiago egin dezake Jokinek, baino Jokinek berriz botez, dejaden bitartez jokaldiekin eta Lasok baino min gehiago, eta horregatik biak ala biak euren eremura eramaten saiatuko dira partida, ez? Batetik Jokin saiatuko da noski Unai Lasok lauterdi horretatik aurrera pilota arrez dezan, eta Unai Laso berriz Jokin Altuna alik eta atzeren mantentzen saiatuko da defentsan jardun dezan. Nor nagusituko den, norrez hori zailagoa da jakitea, baina iruditzen zait beti gora nabarmen egin duen bezala eta Unai Lasoren arazotxo horien berri edukita edo, Jokin Altuna apur bat favoritoa irtengo dela, baina partida ederra eta irekia. Apur bat itxiagoa ikusten dut bihar Gasteizko Hogetan Artolak eta Larrazabalek jokatuko duten partida hori. Hemen Iñaki Artola ikusten dut favorito nabarmen xamar, Aleiarrak txapelketa gora beratxua izan du, lehen partidan Aitor Elordiren aurka asko jokatu zuen, baina ia da Elordik ere estutu ederra eman ziola, bigarrenean baina Unai Lasoren aurka asko sufritu zuen, batez ere Lasok sakearekin esango nuke minik eragarria egin ziola, eta horrezinean aritu zen apur bat Artola, gero gainera aurrean Saieska eta asko mugitu zuen, eta hor kostazitzaion Aleiarrari, eta azken partida ongi irabazi zion Pello Etxeberriari, askoz ere gehiago izan zen, gainera erakutsi zuen kolpez eta fresko dabilela, eta Larrazabal berriz, lehen partida eta bigarren partida atera zituen, lehen partidan gainera txapeldunari irabazi zion, pentsa zer den hori, lehen aldiz jokatu zuen Iker Larrazabalek, edo jokatu du aurten hobeto esan da, buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaiska, eta lehen partida horretan Altunari irabazi zion. Gainera, ez usteko handia izan da, ez bakarrik txapelketan berria izan delako, baizik eta binakako txapelketa ere nola joan zitzaion ikusita. Salaberrirekin batera favoritoen artean sartzen ziren bikotea ziren beserie txapelketa horretan, baina lehen fasean final laurdenetako ligaiskan
kalera joan ziren, 7. postuan geratu ostean, inor gutxik espero zuen Larrazabalek eta Salaberrik ez zutela sailkatzea lortuko, ez da playoffetarako ere, baina ia da Rubenen arazoak tarteko eta Larrazabal ere askotan lehen mailako ordezko moduan aritu zen, eta bikotea osatzeko ere lan handi xamarrak eduki zituzten, eta horren ondorioz geroztik Iker Larrazabalek buru belarri prestatu du buruz buruko txapelketa, eta begira, buru belarri prestatzea horren gainera fruituak ekarri dizkio izan ere bere profesional ibilbideko hitzordurik garrantzitsuenaren aurrean dago une honetan, bihar Artolaren aurka jokatuko duen hori, benetan partida ona eta irekia izango dela iruditzen zait, biak ala biak ala handiko pilotariak, Larrazabale gainera punpairez min ikeragarria egiten du, Iñaki ere defentsan oso pilotari indarsua, fisikoki behar bada Larrazabal baino eginagoa, eta horrek ere eragina izan dezake, biak sakatzaile handiak, baina Artolak esperientziagatik eta kontuan izani gainera berez final batera sailkatu zela, naiz eta gero dakigun bezala Beñat Rezusta jokatu behar izan zuen lesio baten ondorioz, Artolaren lesio baten ondorioz, eta arantzatxo hori, atera nahiko du zalantzari gabe Artolak, eta bihar Gasteizen aukera paregabea du horretarako. Hauxe beraz uste duguna, gero arratsaldean Altunak eta Laso jokatuko duten partida horren analisia izango duzue, gogoratu gaur Altuna Laso Donostian, bihar Artola Larrazabal Gasteizen.